Medikazio honegaz, estimulazio tratamentoa hasten da. Zikloaren lehenengo eta 5. egunen artean jarri behar dozu. Dosi bakarra denez, gura dozun orduan jarri daiteke. Medikazioa hozkailutik 5 minutu lehenago atara, tenperatura egokia hartzeko. Medikazioa prestatu baino lehen, eskuak ondo garbitu. Kasaren barruan, siringa bat eta orratz bat aurkituko dituzu. Siringaren tapoia kendu. Orratzaren zigilua apurtu eta estalkia erretiratu. Orratza siringarekin konektatu. Orratzaren babeslea erretiratu. Alkoholarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean, atzamarrekin toles bat hartu. Orratza zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa astiro, baina jarraian bultzatu. Barruko likidoa amaitu arte. Likido guztia sartu dela ziurtatzeko, 5 segundu itxaron. Orratza azaletik atara eta atzamarra enbolotik kendu. Siringak duen segurtasun sistemari esker, orratza automatikoki erretiratuko da, siringarantz eta bertan blokeatuta lotuko da. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat agertu daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, antura, sumindura, ubeldura edo odol galera txiki bat. Arruntak dira, eta ordu batzuk barru desagertzen dira. Gogoratu, deitu behar diguzula lehenengo kontroleko txanda hartzeko. Medikazio hau beti gorde behar da hozkailuan. Sabelaldea ziztatzeko zonarik egokiena da. Bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, iztarra. Segurazki ez duzu ezer sentituko. Kasuren baten, medikazioak sortzen duen likido erretentzioa dela eta sabelalde eta bularren handitasuna. Bai, bizimodu normala egin dezakezu. Kontrakoa esan arte. Dudarik baduzu, deitu.